Kaixo, gaurko egunean gizarte eremuaren barne, hirugarren modularen barne, hain zuzen ere, lehenengo unitatea edo blokeko sistema ikusiko dugu. Lehenengo diapositiban aurkibidea aurkituko duzue, non azaltzen diren landuko ditugun hainbat punto. Lehenbizikoa sarrera da eta gaurko egunean landuko dugu. Sarreran ikusten da, zer izan zen gerra hotza edo. Eta zer izan zen gerra hotza? Munduaren historiako garri bati egiten dion terminoa da. Hain zuzen ere, 20. mendeko bigarren erdialde ia osoan zehar garatu zena. 1997tik, bigarren mundu gerran bukatu zenetik, 1991ra, non Sobietar Batasuna desegin egin zen. Garai honetan, mundu mailako ordena zuzentzen zuten bi superpotentzien arteko lehia ideologikoa egon zen. Alde batetik, Estatu Batutako kapitalismoa zegoen, eta bestetik, Sobietar Batasuneko komunismoa. Laburbilduz, bigarren mundu gerraren ondoren sortu zen garai honetan, bi bloke hauek munduko nagusitasuna lortzeko lehiatu ziren. Hau da, Estatu Batuak eta Sobietar Batasuna 40 urteko tarte eremuan. Eta haiek sortu zituzten erakundeak, zeintzuk izan ziren garrantzitsuenak. Alde batetik daukagu NATO, Ipar Atlantikoko itunaren erakundea, erdaraz OTAN, hau Estatu Batuak eta bere aliatuak osatzen zuten, eta bestetik Varsoviako ituna, non Sobietar Batasuna eta beren aldekoak zeuden. Bestetik, lerrokatu gabeko herrialdeak bazeuden ere, hau da, baten edo bestearen alde ipini ez zirenak, eta hauek India, Indonesia, Afrikako eta Asiako estatu berri batzuk izan ziren. Gehienak deskolonizazio prozesu baten ostean sortu ziren herrialdeak hain zuzen ere. Laburbilduz, lehia hau bi esparru garrantzitsuetan eman zen gehien bat. Alde batetik propaganda lehiaketa bat egon zen, bloke bakoitzak bere ideiak bai politikoak eta bai ekonomikoak zabaldu nahi zutelako munduan zehar, eta bestetik armagintzaren lehia bat eman zen, non bloke bakoitzak nagusitasun militarra lortu nahi zuen. Zertarako? Lehia guda zuzenean borrokatzen bazin ere, bestearen kontrako nagusitasun militarra izateko. Honi bake armatua ere esaten zaio.